Ongi etorri Euskaltzaindiaren hiztegiari buruzko tutorial honetara. Hiztegiko sarrera askok beste sarrera batzuetara eramaten dituzten erlazioak edo ikusak dituzte. Erlazioiek nola erabili behar diren ikusiko dugu tutorial honetan. Esate baterako. Bizigu hitza bilatzen badugu, emaitza hau lortuko dugu. Bizigu. Hemen sarrera, izena, esparidae familiako arraina, aragizurikoa, sukaldaritzan oso aintzat hartua, pageluz zentrodontuz, eta gero daukagu ikus arrosel, eta gero adibideak. 3 librako bizigua, bizigua erreta, bizigu saltzaileak. Gero ikus arrosel esteka dugu. Hor klikatzen baldin badugu, arrosel sarrera aterako zaigu. Eta ikusten dugu definitzailea bizigua dela, beraz, badirudi bitz horiek esanai berbera dutela. Ondoren adibidea daukagu, arroselez betetako saskia. Baina konturatu bizigu sarrera askoz ere osoagoa dela. Badu definizioa, taxona ere bai, ikusa eta adibideak. Arrosel berriz askoz ere simpleagoa da. Zergatik izan dituzte tratamendu desberdinak bi sarrera hauek? Hitz sinonimoak direla esaten dugu adiera berbera dutenean. Beraz, bizigu eta arrosel sinonimoak ote dira. Hala badira, zergatik eman zaie tratu desberdina orduan? Lehen egin dugun baieztapen horrek, alegia sinonimoak direla adiera berbera duten hitzak, ñabardura batzu falta ditu. Hasteko, adierak ez dira kasu guztietan berberak izaten sinonimoak esaten diegun horietan. Batzuetan, adieraren berdintasuna ez delako oso-osoa, beste batzuetan bitzak ez direlako trukagarriak hizkuntzan maila edo erregistro guztietan, edota bata hiztun askok ezagutzen dutelako eta bestea berriz ez hainbestek. Bizigu eta arrosel hitzetara itzuliz, goazen ikustera ze edadura duten euskalkien aldetik bi hitz hauek. Horretan, Euskaltzaindiaren beste hizkuntza baliabide batek lagunduko digu. Euskararen herri-hizkeren atlasak. Atlasera arrosel sarreratik bertatik joan gaitezke EHHA estekan klik eginez. Hemen atera zaigu orrialde bat mapa bat duena. Mapan klikatzen badugu ikusi zer gertatzen zaigun. Arrosel, arrozel, arrasol formak azaltzen dira Hondarribian, Lapurdiko kostan eta Nafarroako iparraldeko herri batzuetan. Horietan bakarrik. Aldiz, bizigu, bizigo, bezigu, bezegu, bezeu, hau da, biziguaren aldaera desberdinak azaltzen dira hasi Pasaiatik eta Bizkaiko mendebaldeko kostako herri guztietaraino. Horrek esan nahi du askoz ere ezagunagoa dela bizigu hitza arrosel hitza baino. Hala ere, arrosel hitzak merezitu sarrera izatea, izan ere, irakurle batek hitz hori testu batean aurkitzen badu eta hitz hori ez badu ezagutzen, aukera izango du zer esan nahi duen jakiteko. Horrek ez du esan nahi bien arteko baliokidetasuna erabatekoa denik, baizik eta bien artean erlazioa dagoela. Beste kasu bat ikusiko dugu orain. Hiztegiko erlazioak askotan ez dutela erabateko sinonimia adierazten nabarmentzeko, aul sarrera ikusiko dugu. Ara, aul bat adieran ikusten dugu indar, kemen edo bizkortasun urrikoa esan nahi duela. Adjektiboa da, eta hor ikus bat eta bi ez, baizik eta ikus mordoa dago. Horietako bat argal bi da. Orduan ikus dezagun argal bik zer dioen. Hau da definizioa, aula, indar gutxikoa. Beraz, badirudi aul eta argal, aulen adiera hori eta argalen adiera hori guztiz bat datozela. Baina polikiago begiratzen baldin baditugu gauzak, ikusten dugu adibidetan aulen adibide guztiak ez direla pertsonei buruzkoak. Gizon zar aul eta gaixoa bai, gizon argal eta aul bai, baina gero hor bertan beherasiago ikusten dugu argi aula, hauts me aula, su aul bat, horiek ez dira pertsonak, baizik eta gauzak edo kontzeptu abstraktuak eta bar. Joaten bagara berriro argalera, ikusiko dugu otso agertu nintzen argalen artean, eta hor, ni pertsona da. Indar itzazu argalak, zu pertsona da. Sendo gaudenok argalen auleriak eraman behar ditugu eta bar, denak dira pertsonei buruzkoak. Ez dira azaltzen inola ere, objektu abstraktuei edo objektuei buruzko adibideak. Hain zuzen, argal eta aul ez direlako trukagarriak testu inguru guztietan. Tutorial honetatik bi ondorio nagusi atera daitezke. Bat, erlazioak oso baliagarriak direla, baina tentuz erabili beharrekoak, eta bi, Euskaltzaindiaren hizkuntza baliabideek informazio osagarriak eskaintzen dituztela eta modu integratuan kontsulta daitezkela.